2010ko abenduaren 16an, eta etorri ziren etxera gaueko 12ak aldean. Ja, ohera ez nintzen sartu oraindik, baina hor nengoen pijamarekin, eta hor bizi nintzen momentuan nire mutilagunarekin. Eta hori, hasi ziren beti jo zuten timbrea forte-forte, igo ziren berehala eta atea joka-joka-joka, irekitzeko. Eta han sartu ziren polizia 15 edo, enkaputxatuta, armatuta. Bueno, 2010ko urriaren 21ean zen, izan zen atxiloketa, ni etxean egon, lotan. Ni esnatu nintzen ustez amets gaizto batean nengoela, baina segituan ohartu nintzen esela amets gaizto bat, baizik eta realitatea zen. Gau horretan etxera sartu zirenean, bueno, konturatu nintzen nire bizitza guztiz aldatzen zela. Sorpresa alde batetik, eta gogoratzen dut, gelditu nintzela ez dakit, oza, buruan zuri bezala edo pentsatu bezala jasta. Jasta. Amaitu da dena edo hasi da dena. Polizi pila bat sartu ziren etxean, bortizki, metraileta zutelarik nire egoera apuntatzen, orduan pixkat egoera nahiko... Gusten zenuen etxeko pasilloa eta inguratuta jendez beteta, polizia ez beteta, eta bazen zentzurretan bortitza. Gure esareka izan zen garaia, bazen oso garai represiboki eta politikoki oso gogorra, ez? Eta arduan atxiloketak eta hori bazen oso oiko, oza, eguneroko euskal gazteriak eta orokorrean herri mugimenduaren txat, gauzat oikoa, ez? Arduan ikusten gano aukera hori bazegoa, ez? Eta arduan, bueno, ikusi gano nago batean, nik ikusi nuen, pues, zegoela gauzatzu itxuzi ezak izan, zena, bueno, nik gaur ez nik joan etxera, eta bertzeratzen den. Gure bila joan ziren, dago ez gau den etxean. Orduan, zelora zizteina profesu hori, zeinetan ez genukan inungo aukerarik beste zer egiteko, bai. Gauden, saietu gine, harremanetan jartzen ondizia nazionalekin gure buru aurkezteko, eta nola diren, bere ikusutela nahi gu aurkeztea. Bai, nahi dutela soilik, hortik pasatzen inkomunikatuta, ez? Madrileko bidea nahiko gogorra izan zen, horria tratu txarrak sufritu nituen. Berez, Iruñatik Madrilera 8 aldiz gelditu ginen. Ni ja, Iruñatik atera bezen lehester sore abiatu nintzen, antifaz batekin begietan nuelarik esan nien sore abiatzen ari nintzela. Eta, lehenengo peajean gelditu ginen, eta horre oka hasi nintzen. Bitartean, nolabait, ustikadak, mehatxuak, eta komentario nahiko bortitzak. Gogorra, izan zen gogorra. Batez ere, eta ezain beste niretzako, zen nila hasieratik sentitu nuen, raia bakarrik nago, eta ez da inorretorriko ni laguntzera. Baina pentsatuta pixka bat kanpoan nire familia egongo zela kezkatuta, ez ziakitela non nengoen, nola nengoen, pixka bat egoera horrek ere bai agobiatzen ninduen, eta ere saiatu nintzen ez gehiegi horretan pentsatzen, zeren egia esan inkomunikazioan zehar ere beraiek jokatzen zuten asko horrekin. Hori izan zen pixka bat barne ariketa bat egin behar izan nuena, ez sufritzeko ere bai, oza ez nire gatik, aparte ez nire familiakoen gatik horrela baina gogorra izan zen. Benetan ikusten duzu zein den bai inkomunikazioen papera eta bai orokorrean prozesu judizial osoarena, ez? Osea, nola da posible gazte bat ari zaten abilatzen edo nahi duela aurkeztu bere burua eta ez diozula guztien, ez? Horren hasi zen prozesu hori oso berezia niretzako, onintzelako lau hilabete etxe batean sartuta, jakin gabe iaia ezer ezein idena, ezein gurukoena, ez prozesu daren aberaren. Lau egunez, egon nintzen, inkomunikatuta. Ateratzen gintuzten mar ordu eta main sala txiki batera, eta horre interrogatoria hasten zen. Oso gaizki nengoen, oso egoera larria nengoen. Ikusten nintzen, esaten nuen hemen zenbat ordu pasatuko ditut. Ez da pasatzen egunak, ez dago rutina bat, ez dago zer, ez? Horren oso
bueno, oso prozesu gogorra zentzu horretan, ez? Gainera jakin da, pues, edozein momentutan gerotetekela, nekidekin gertatu dena, ez? Atxilotzen dituztela, eta tortura, eta espetxea, ez? Orduan, beldur hori gainera present, ez? Ardan, bueno. Beti danik esagutu izan dut, ez? Ba, torturak Euskal Herrian sufritu izan direla, baina zu bizitzen dituzunean, ba oso gogorrak dira. Gogoratzen nintzen olako pelikula horiek non hartzen duten persona bat eta hil arte grabatzen duten esaten osa hau da, egia da, ni nago hemen, benetan gertatzen ari da hau eta niri gertatzen ari zait eta benetan horrela ez, beldurrezko filma bat bezala baina benetazkoa. Nire bizitako momenturik latzenak ez. Ikasten duzu, gauza beste mogotan ikusten. Baina da egora bat guztiz estremoa, eh? Azkenean ikusten duzu ez, inguruan bizitza jarraitzen dut berdin, eta zu bat batean ez daude inoen. Eta, bueno, okerna eta gehien amorratzen zaituena da horrena, ez beharrezkoa den hau, ez? Komunikazioko hirugarren egunean hor nire burua sinatu nuen nire kontrako gauz guztiak. Urrengo egunean Auzitegi Nazionalean ba Marlaskaren aurrean jarri nindutenean bere ondoan nire abokatu ofiziozko abokatua ondoan zegoen eta ematen zian ba aurreko gaua balitz bezala, ez? Ba, berarekin aurreko gauan hori ba bai poliziak torturatzaileak eta ba ofiziozko abokatua elkarrekin afaltzen ari ziren. Pasa nintzen lau aldiz polizien bezakite galdeketa gelatxo horretatik eta hor izan zen matxake total egon nintzen. Batez ere egon nintzen, bueno, neskak zeuden nirekin, bost pertsona edo lako gela txiki batean, nik ez nituen ikusten eukin nindutelako antifaza jarrita momentu horietan beraiek ez ikusteko. Eta izan zen matxake, bueno, psikologikoa ez, bueno, irainak eta mehatxuak eta familiari buruz, lagunei buruz, hola, izketan eta gauza oso itxusiak esaten, eta beste alde batetik fizikoki ez, beraik nahi zuten etengabe nik nire kontrako deklarazio bat egitea edo beste enganako deklarazio bat egitea, eta ez banien erantzuten edo ez banien esaten beraik nahi zutena behartzen dinuten ariketa fizikoak egitera. Oso paliza handia, atera nintzen errenka, ezin nuen ibilia, eta epailaren aurretik pasa nintzenean oso urduri nengoen, baina egia da, ez dakit nondik atera nuen indarra, bota nion guztia, osea, kontatu nion gertatu zitzaidan guztia, eta esan nion bera zela horren arduraduna, eta espero nuela berriz ere ez gertatzea inori olako zerbait, ez? Baina bere erantzuna izan zen, ez dakit oso sarkastikoa bezala nirekin, ez? Osa, nik hori esan eta gero, berak, ba, irri bezala egin, edo irri bat erre batekin, esan, bueno, ba, ez dita sola, ez? Kontatu didazunak ez dita sola, ez dakit, izan zen, itxusi. Dirik ez. Eta lau hilabeteren bueltan, bueno, lortu genuen, bueno, erabaki bat hartzea eta izan zen, zena, gure egoerak hau ikustarazi behar dugu, bai. Izkutuan gaude eta izkutatu ginen edo bueno, pixkat azaltzen gara, pues ikus gintzaten, eta horregatik egon ginen Ipar Euskal Herrian Izpurara joan ginen egitera itxialdia. Itxialdiek zen, bueno, guretzako kristona. Kriston babesa jaso genuen Euskal Herri osotikan. Ipar Euskal Herriko batez ere espektro politiko zabalekoa. Espetxean osotara 17 hilabete pasa nuen. Hasiera batean hori Alcalá Mekon jovenezeko modulo batera eraman gintuzten. Sartu ginenean nolabait hasiera batean pelikula bat bezala. Ez? Ba, nola sartzen zara moduloan eta funtzionarioa bera ba, esaten die beste presoei, ez, karne freska. Kontatuko izut lehenengo sarrera, ze izan zen mundiala, ze inkomunikazioa amaitu zenetik, eraman ningintuzten Audientzia Nazionaletik Soto del Realeko espetxera, furgona batean, eta horro hartu nintzen, bazirela nirekin bestekide batzuk, neskak, baginela bost neska nirekin batera, eta izan zen pasada bat, ja amaitu da, hor pasadudan hori, eta horrein ezakit zer datorren, baina momentua niretzako zein gainean egon mitik bera izerdituta, ja nire usaina egiten zitzaidan oso fuertea, ez, osea, bostegunez izerditan eta ariketa horiek egin ondoren, eta dutxatu gabe.
Eta hori egin ondoren, ez urtena nengoen zikina, eta dutxa hori izan zen, fun, esango dut, nire bizitzako dutxarik hoberena. Izan ziren berez zazpiagun, eta lelo lagus izan zen euroaginduaren kontra, eta izan zen eskubide zibil eta politikoen berrenera temateko, ez. Eta izan zen puntu ja, gorena do itxialiaren maieran, bertako autetxiek bereien etxeetan gelditzeko gonbidapena egiten zigutela. Eta ez dela jende bat igual ele, politikoki afinia hori dagoena, jende bat uste duela egoera injusto baten aurrean, ba, gauzak egin behar direla. Eroia zeldara eraman gintuztenean izan zen, como, up, wow, zer da hau ez, eta hemen zenbat denbora egongo naizen men. Prentsa horreko batera joan ginen, eta ja bide horretan, urrengo egunean, ba, txilotu gintuzten, bai nanaia, endika eta nani. Gu ez gintuzten atxilotu euroaginduarekin, euroaginduri korendik emanda ez zegoelako. Osa, kolaborazio hori bi estatuen arteko horrek nola funtzionatzen duen ikusi genuen, ez tamalez, zuzenean, ez? Nik izakin nola izango zen, bakarrik bizi behar izango banu augustu, ez? Baita espetxea barne eta guzti hori. Orokorrean, gelditzen zaidan sentsazio orain, bada bizipen bat ikaskuntza handikoa, osa ikasi duena pila bat. Egon nintzen ni 15 hilabete kartzelan eta pentsatzen duenean horrek zertarako balio izan duen edo zertarako sartu ninduten kartzelan, ba, parte batean ez dudala ulertzen. Ze, osea, kartzelan egotea berak nire ustez ez du ezertarako balio. Esaten dute badela neurri bat delitua egin duen pertsona batentzako integratzeko eta ez dakit zer, ba niretzako da guztiz kontrakoa. Nik egia esan bai bizan nuela espetxaldia oso konbultxo. Ikusten duzu badola aukerak esperantzarako, ikusten duzu aukera badola osea, konfrontazio politikoa gainditzeko eta estenatoki batera iristeko zein da, ez? Elkar bizitza beste parapenetro batzuetan eraikiko egon, baina zabez petxean. Esaten duzu, ba, bueno, askatasuna lortzen duzu, baina ez da guztiz askatasuna. Haustura bat da. Gelditu nintzen lanik gabe, gero atera eta kostatu zitzen berriz beste urte bete, ba, berriz ere hezkuntza lanean hastea. Da orain justo epaiketa data hasi dela, ba, da beste momentu bat ez holako haustura bat bezala sentitzen dudana berriz ere, ba, irailetik abendura iraungo du epaiketa horrek, hiru hilabetez egon barut astero Madrilera joan eta etorri egiten. Bueno, ba, duela lau urte, 20 urte nituen, gaztea nintzen, nola bai, ba, bueno, ba, lagunak esaten didate, ez? Lehengo umore ona hori, ba, bueno, orain nola baite, pixkat gordetago daukat. Pitzetik atera nindutenetik, nik okiet hori, bai, bai, bizitza egiten ari naiz oso ongi, baina ni baki moztuko dela. Eta ni baki jugu naiztera horrein bost urte espetxera. Nasiko naiz bizitzen gero, ez? Eta horrela, eta kontuetan zabatzutan horrela bizitzarela, ez? Naiztera bizitzen zazpi urte barru, hasiko bazina bezala, ez? Ez dakit, egoerak nire ustez dela gogorra, eta derri gorrez eta ezinbestean baldintzatu gaude hiru edo lau personak erabakiaren arabera. Bueno, espetxean nengoelarik Madrileko auzitegian ba, bueno, torturen salaketa jarri nuen. Oraindik artxibatu gabe dago. Eta bueno, ba, baita ere nolabait ba, bere garaian torturatzaileetako bat ba, bueno, identifikatu izan dut. Askotan ikusten dut Iruñatik. Agurtzen zaitu baita ere, ordan hori ere hemengo egoeran oraindik ikustea ba, gogorra da, ez. Bai fisikoki bere garaian jipoitu ninduen, eta orain gehien bat psikologikoki, ez. Momentu honetan, ni ari naiz nire burua prestatzen ja epaiketari aurre egiteko. Ba, gure epaiketa ezten da, oza, 40 gazteren absoluzioa eta gero, eta kentzen dira horrek oraindik zentzu gehiago epaiketari. Bizi dugu ero eta beldurra handiarekin, ez? Arrisku hori dago gu guztiak espetxera joateko, gutako batzuk espetxera joateko, eta 6 urteko kondena bat betetzeko. Nik uste dut importantea dela orain guztiok
konstiente izatea eta gure paiketa ez ikustea gure paiketa soilik bezala, bai? Ez da, bai, 28 haue, gaixuak, zeren ez dakiz zer. Ikustea paiketa hau, mugarri bezala ziklo baten amaierarako. Nik euki dut dilema bat, eta hori pixka bat gaizkiera ematen dudana, bada pentsatzea zergatik izan naizen auzipetua. Esaten didate, akusazioa da pertenentzia asegi, orduan pertenentzia banda armada. Orduan pertenentzia, zertaz akusatzen daute, izateaz. Akusazioa ez da nik delitu bat egin dut, baizik eta ni naiz. Orduan ba naiz edo ez naiz, baina kartzelan sartuta edo zein egoeratan ere jarraituko dut izaten. Eta horregatik ez dudala ikusten, epaiketa honek du ez duela inolako zentzurik, bagara eta izango gara.